Oian Etxebarrieta izan da, EH Bilduko legebiltzarrek ideak iso, egunon daizula. Eixo, egunon. Esaten genuen bezala, protesta hori ez da eten ez, eta urtea bete den data esanguratsu horren aitzakian, berriro ere kaleak jendez, jende askorekin mintzat. Bai, eta ezinbestekoa da gainera, mai gaineratzea, urtebeteren bueltan Poloniako emakumen bizikalitatea izugarri jaitsi dela, bereziki, esaten zenuten bezala, dagoeneko ere egoera zaienetan eta arrisku egoeran dauden emakumen eskubidea bertan bera utzi dela, eta horrek izugarrizko arazoak suposatu ditu urte honetan zehar, ez? Ginela, bertako hainbat elkartek erakusten eta kontatzen ziguten bezala gainera, abortuaren inguruko informazioa bera luzatzea delitu bilakatu arazi dute aldaketa konstituzional honengatik, eta hainbat eta hainbat elkarte eta hainbat eta hainbat aktivista abortuaren aldeko lanean, ez? Ari diren hainbat emakume feminista ere judizializatuta daudela, epaiketa pilo bat ezartzen ari zaizkie abokatu kontserbadore hauek, oso urrutikoa zaigun dinamika batekin, ez? Horrelako konservadore elkarteak indartu eta abokatuen bidez lanean ari diren pertsonak albezein beste tenkatuz. Beraz, egoera ez dugu esango txiki batek, baina bai, ez, konkretu batek abortuaren eskubiderako debekuak hainbat eta hainbat egoera larri ekarri ditu Poloniako emakumeen bizitzetan urtebetean bakarrik, eta ezinbestekoa zen kalera ateratzea, eta guretzako ezinbestekoa zen beraiekin egotea hementxe alban delako, Europan delako, eta dinamika hauek ez zaizkigulako bat ere urrunak egiten, tamalez. Eta urtebete pasata, Oiana, zer nolako giroa topatu duzu Polonian, atxekabea sumatu duzu edo egoera iraultzeko gogotsu daude? Gogotsu daude, hori ustut nabarmendu behar dela, izugarrizko endarra duen mugimendua da, bai alde batetik, ez, abortuaren eskubidearen berreskurapena lantzen ari den emakumeen greba, ez, deitu diotena, saretuta daude Polonian bertan, saretuta daude aborturako edo abortu bat praktikatzeko beharra duten emakumei babesa emateko, bere garaian gogoratzen edo bere garaian hemen gertatzen zena bultzatuz, ez, hainbat herrialdetara bideratzeko moduak bilatuz. Saretuta daude ere beste hainbat giza eskubideen elkarteekin, ez, eta nabarmenduko nuke ere LGTBI mugimenduak duen indarra eta borroka, kriminalizazioare ikaragarria delako, beraien kontrakoa, mugimendu feministarena bezala, baina ere hor daude, ez, kalean daude, aurpegi ematen ari dira, eta haien, esaten genuen, talde konservadore guzti hauen saiakeren gainetik, kaleak hartzen jarraitzen dituzte, mugimendu oso gaztea da ere bai, eta nagusi ere aldi berean, ez nahi dute, bertan topatu genituen ere, emakume nagusi batzuk, abortoren aldeko amonak bezala identifikatzen zirenak, poliziak ederki ezagutzen ditunak, zein esan behar dugu ere, kaleak poliziaz josita ikusi genituela, eta lare hor daude, orduan ustut garrantzitsua dela da azpimarratzea ere, ez, indartsu daudela, eta interpelazio zuzena egiten digutela ere bai, Europako herrialdei eta mugimenduei, ez ditzagun aztu eta ere baliabide konkretuak jar ditzagun momentu honetan Poloniako emakumeak babesteko. LGTBI kolektibo ere aipatu duzu, eta pairatzen duten kriminalizazioa, zentzorretan zure sare sozialetan ikusial izan dugu, hainbat herrik Polonian LGTBI pertsoni gabeko herri gisa izendatu dutela euren burua. Bai, terriblea den gertakari
simboliko, baina gehiagoa da hau, ez? Ba, hemen noituta gaude Euskal Herrian, ez? Herri batera sartzen zarenean, ba, zakit, nuklearri gabeko herri bezala, bere burua izendatzen duen, ba, herri batera sartzea, edo eraso sexistari gabeko herri batera sartzea, ez? Bueno, pues hemen Polonian egin dutena, giza eskubideen kontrara daudela irudikatzea izan da, LGTBI ideologia eta beraz pertsoni gabeko gune izendatu dute haien burua, eta honek eragin duena da alde batetik bertan bizi diren LGTBI pertsonen invisibilizazio ikaragarria, beraien sexualitatea modu askean bizitzeko eskubidea debekatzea, eta honetaz gain, ba, adibide oso konkretu bat bizi izan genuen guk, ez? Herri hauetako batera joaten seiatu ginen, eta bertan, ba, Poloniako LGTBI gazten egoeraz hitzaldi bat antolatu nahi izan genuen, eta ezinezkoa izan zen, hain zuzen LGTBI ideologiarik gabeko herri bat izan da, honelako hitzaldi bat antolatzean, ba, hitzaldi hori egin nahi genuen guneko, ba, liburutegiko langileek, haien lana galduko zutela, den, ba, beldur zirelako, ez? Mehatxu hori nolabait erreala da, LGTBI ideologia, badakigula ez dela ideologia bat, baina, bueno, ba, problematikaren inguruko hitzaldiak, ekintzak antolatzea debekatzen du egoera honek, eta noski, honetaz gain, impunitate egoera ikaragarria ezartzen du, LGTBI pertsonen kontrako erasoak, ba, lasaitasun osoz egin alizateko. Hau da, bai, impunitatearen eta kriminalizazioaren foku bilakatzen ditu herri hauek. Hainbat herrik atzera egin zuten, Europatik, Europar funtsak emango ez dizkietela mehatxu egin zutelako, baina oraindik geratzen dira batzuk, eta uste dut hau nabarmentzea ezinbestekoa zela, ez? Bertan zirenek epe motzera begira ez espektatiba dute, gauzak obera egin dezaketela ala beldur dira areke atzerapen regresio handiagoak etorri daitezkela. Bereiek diotena da, eta uste dut guztiontzako lekzioa dela, tamalez ba, emakumeokin, LGTB pertsonekin, arrazializatuekin lortutako garaipen edo eskubide guztiak erregresiboak direla gure jendarte hauetan, ez? Eta etengabe zalantzan eta kezkan, ez? Egon beharko genukela, ba jotzen lehenak kolektibo hauek garelako, eta beraiek noski, ba, bai beldur direla, ez? Ikusi dute nola, eta hau esaten ziguten guk duela 6 urte, nahi esaten zioten ez zuek bezala ginen, eta ez genuen inoiz pentsatzen egora honetan aurkituko ginenik, beraz, bon, alde batetik hor, ohartarazpen batean egiten ziguten, alderdi fasistekin, bueno, ba, lanketa izugarria eta hasiera-hasieratik egitea ezinbestekoa dela horrelako egoeretan ez erortzeko, eta ohartarazpen berezia egiten ziguten Espainiar estatuaren pean gauden herrialde guztioi, ba arriskoa erreala dela esateko. Eta haien kasuan, bueno, ba, gehiago egun dauden egoeran okertzera kondaitekela argi ikusten dute, baina esperantzan kokatuta dute tokia, kasunetan, bueno, pues Europako parlamentuak ere, ba, Poloniako egoraren gainean hartutako, ba, erabaki batzuetan, bueno, ba, kontundenteki hitza hartzen ari zelako, eta uste dut hor antolatua izan zen bidai, eta gune horrek ere balio izan zuela berriz ere eztabaida mahai gainean jartzeko, eta bueno, zentzu horretan borrokatzen jarraituko zutela argi erakutsi ziguten. Ba, Oihana Etxebarrieta, mi esker.